Kaixo. Kaixo, ongi etorri Graziaren atal berri honetara. Gaurkoan Mikel Pagadizabalekin, Pagadirekin hitz egingo dugu. Atala, ez da oso luzea izango, blokea bera ere nahiko motza delako. Bodologoak ikuskizunetik dago baterata, eta bueno, Mikelak berak azalduko digu zergatik hartu duen, eta pixkat nolako izan zen prozesua. Beti betzala. Eta, ohar pare bat, lehenengoa nagusia, barkamena eskatu nahi dizuet, irudi aldetik uste dudalako orain arte egin dudan okerrena dela. Bi kameratako batean ez neukan memoriarik, eta 29. minutuan edo kamera bat desagertzen da, orduan bestea mantentzen da podcastari geratzen zaion luzeeran, zehar, eta justo geratzen den irudia da Pagadiren bizkarra. Orduan askotan ez diozue aurpegia ikusiko, baina, pixkat aurretik ikusi duzuenarekin bagin dezakezue gutxi gora bera irudikatu dezakezue ze aurpegi zeukan gauza horiek esaten zituen bitartean. Eta nahi baduzu ere, etorri zaitezkete ostiral honetan, azaroaren 28an, Gasteizko Karrika tabernara, hor egongo naizelako nire ordubeteko ikuskizuna egiten. Momentuz azken aldiz, ez daukadalako beste datarik itxita datorren urtera arte. Orduan urtarrietik aurrera berriz egingo dut, baina, lehenbailen ikusen nahi baduzue, Gasteizen, Karrika tabernan, 8 ostiral honetan. Lander Baronak aurkeztuko nau eta zuk ikusiko nauzu, seguramente. Orduan, hori zen esan nahi nuen guztia, besterik gabe Mikel Pagadi. Bai, ikusten haitu nahizta, Elizak igual jarraitzen du, bai. 2000 urte, damakizkigu kristautasunian, fijatu 2000 urte, Miguel Angele Kapilla Sistina margotuzun, aita santua papamobilen da Twitterra daka, baina Elizan gauza batek berdin jarraitzen du. Barrua sartutakoan, Kristoren hotza egin du. Bai, jende asko Eliza sartu eta esaten duen lehenengo gauza, usera, Jesus nekazeo hotza egin Eliza hontan. Arazoi konpontzeko konponbide bat aurkitu dute, baina nik ez dakit. Jarri dituzte makina batzuk, zuk txampon babota eta kandela txiki bat piztutzeana. Zuek baldakizu ez txampon pila bota behar dian Eliza bat berotzeko. Beste Eliza batzutan resistentzia jartzen dituzte. Baina Bigarren Gerra Mundialetik aurrean bakigu resistentziakin bakarrik nahiko zaila gauzak etxia. Ara, inorak ez alaka kanal historia Kaixo, ongi etorri, ezakit oraindik nola hasi podcasta, orduan ongi etorri Mikel Pagadi. Ongi etorri nire graziara, egia. Eskarrik asko, bainat, gonbidatzegatik oso kontentu nago. Hementxe komediaren aita ponteko eta ama pontekoak ateratzen dituzu, eta ni parte izatea ere ilusinio ondia egiten dit. Zu izan da ere, baina, eskarrik asko bainatu, benetan detalle bada, Ongi etorri nire etxera. Hori da. Bestaletik, bi ongi etorriak eman behar dira, eta hau da bigarrena. Bai. Eskerrik asko. Hemen txegongo gara, ezakit zenbat irango duen. Nahi desuna. Gutxi, saituko naiz. Gehiegi ez baitzen. Ura dago, argia dago bitartean, lasai, ez dago presaik. Perfecto. Nik uste jendeak dagoeneko ikusi duela blokea, pixkat, erabaki duzun komedia blokea. Eta galdetu nahi dizut, lehenik eta behin, kontestu eman baino lehen, zergatik erabakitzen nuen, edo zergatik hautatu zenuen justo bloke zehatz hau? Bloke zehatzoi da, nik stand-up, hain modan dagoena, 2009an osortzien hasi ginen, nagora Aranburu egoitzelaza, eta ni bodologoak eta potologoak egiten egon ginen 7 bat urte horrela, eta ez dut bestela relazio hondirik izan stand-uparekin. Piskat, erretxiki inferno hondirik aterata, oia desberdina da, nik uste hor ja egiten dela txiste bat a la karta, esaten da bezala, bideo prebio batekin, eta hori da, baina, stand-up esan nahi nun purua, mikro hartu eta jendeari hitzekin. Eta txisteak idazterakoan, hor guorra ireki eta momentu zail hori, ez da, bakizun hori izatenan, funtzionatuko te du edo ez, eta aukeratu dut hor txiste badagoela, edo gak badagoela,
esaten dudanik eliza batean beti hotza egiten duela, jendea komentatzen duela ze hotza egiten duen eliza hontan, eta eliza batzutan erresistentziak jartzen dituztela. Eta gero errematea da, erresistentziakin bakarrik ez da ezer egiten. Ez elizan eta ez Frantzian alemanak botatzeko. Txiste historiko, ezta? Bai. Txiste horrek funtzionatzen zuen, 20 bolotatik bitan, baina ni kariño hartu nion. Batzutan txisteak umeak bezala dira, ezta? Etxeko aurrak bezala dira. Kariño hartzen diezu eta ezin dezu kendu. Eta nagorek esaten zian, resistentziako txiste hori funtzionatzen du hilian behin. Baina funtzionatzen duenean... Funtzionatzen duenean, ilusio handia egiten zian, zer jendeak barre asko egiten zuen. Eta esaten, koño, hauek kanal historia badakate edo irakurritako jendea da. Baina batzutan etxonian funtzionatzen, esaten, hemen Telecinco ikusten dute. Claro, orduan, hautatu duzu pixkat... Porrota. Porrota, porrota, bai, ni pixkan nahi dut, reivindikatu galtzaile eta porrota, beti hemen soldauta, beti izaten dara, ze parrak ez dakizu, baina parra jendeak barrez dunean egiten, ze pasatzen den. Eta hemen, tanta hori geizten denean, eta zatezu, urrunko txisten hijoa, edo honekin pixkat, tuerkari klak-klak egingo diotu. Eta, karo, hor daude. Zalantza, beti. Hoi da, eta normalian ekipokon batek, momentu honetan, beste biginela, nagore eta egoitz, norbaitek egiten dezunean, esan, amala, jazta, nikoa. Urrengo txistera noa. Horregatik nahi nun pixkat, erreindibikatu, porrota. Funtzionatzen ez duen txistea. Bai. Osa, zuk zure burua ikusten duzu txiste batek funtzionatzen ez badu ere defendatzeko komiko bezala edo osea, nahita egiten zenuen edo txiste honekin zehazki? Kariño nion zati, ni pixkan, esto nola zaten, kontrasanez jositako pertsona balen naiz. Nahi beti historia gustatu zait, historia interesatzen zait, eta batipat bigarren mundu gerra eta olako gauzak. Eta beti joera dakat, horiekin txisteak egiteko, ezta? Eta batzutan, funtzionatzen dute, eta bestetan ez, eta gehienetan ez dute funtzionatzen zatik. Txiste oso frikiak edo, nik lagun artea dakat nahiko frikiak gila esan, ezta? Pixka dira nire afizio berdina dauzkatenak, eta haiekin igual txiste bat egin Bizantziori buruz edo leibe estandarte divizioari buruz, eta iruko barra egiten dugu. Baina, hoi publiko orokorrari bota eskero, izan duten. Baina ez duzu uste, adibidez, justo zuri, igual kasu honetan ez, ze bideoan ikusi dugu argi dagoela, ez dutela erosi. Baina batzutan ere badagoela, osea, igual ja oso sakon joatea da, baina baduka puntu bat, justo kasu honetan oso argia dena, premisa dela kostumbrismoa edo pixka bat gai orokorretik edo guztiek ulertuko dugunetik. Hori da. Astea eta bukatzeko zuri interesatzen zaizunean. Orduan, nik uste horrek nahiko islatzen duela zure komediaren nolakoa den, eta horregatik, osea, batzutan, agian justo kasu honetan ez, zezen gertatu, baina beste batzutan ere nik uste jendeak agian erosten dizula beste bati baino gehiago, bale. Hori da. Bere frikadak dira, baina ezagutzen dugunez, osea, zuk hori nabaritu duzu. Bai, batzutan baita, pixkat dutzen zait, etxean jokatzea bezala, ezta? Ezagutzen banaute, pagadiren frikikaderi bada. Baina ez banaute ezagutzen, esaten dira, tipo oso esaten nahi da, txarra eta hiendo, pixkat, hori da, pixkat, zikin jokatzea. Errazkatzea eta egindako lana... Bakoitzaren gailuak, erramintak edo trekin mailuak dira, ezta? Puntu horretara heltzeko ere, aurretik lanketa bat eskatzen du, ez? Hasieran ez zen horrela izango. Hasieratik boloetan edo... Bai, nik uste lehenen idazti gendunean bakoitzak bere zatik idazten zitun, eta nik idazten nula Elizari buruz, kostumbrismoa, zuk esan dezuna, ez dakit, jendiek ez dula egiten dula, ez dakit ze, Jesu Kristo, tal, ez dakit ze, tal, baina esan nuen, zerbait gehiago sartu behar diot, eta nire marka hori da. Piskat, incomprendido sentitzen naiz, ezta? Esatezu, bale, batzuk, historia zaliak dira, eta puto pagati, badakigu zardatan nahi dan, baina beste ezko esatezu, zarda, eta grazia egiten zuen, estularen txistea, eta ez bigarren mundu gerrako erresistentziaren txisteak. Baina lata guztiz ere? Bai, sartu nun, eta gio gaina, medion batean txiste hori sartu zuten. Bodologuaren kritika egin zuen horbaitek, ez dakintzen berrian edo argian aldizkari batean, eta txiste hori sartu zuten, da esan nun, tate! Hoi da, asmatu dut, hoxe izan da, horren alde, hoi da. Izan dia, 25 bolo, 7 urte, ez dakize txiste hori mentzionatzeko. Eta zen, bidea ez dakit okorra izango da, baina, nik kontentu egia esan ilusio handia egin zian. Eta disfrutatzen duzu ere txiste bat sartzen ez denean? Ez, gaizki pasatzen da. Zuk ilusio handiakin botatzen dezu txiste bat jendearen aurrean, pentsatzen dala la bomba, esatezu, hemen lehertu ingo da jendea, eta... Gehatzen dira. Eta gero igual, esaten dezu, komentario bat, igual, testuan ere sartu ez dezuna, eta arekin, bum!
Bai, gertatu zaizu zure, bai, ezta? Bai. Batzutan- Baina disfrutatzearen ere bai, Sartzen ez denean disfrutatzearena ja puntu bat. Masokismo puntu hori ere badaukau, Zaten, txisto esaten goet. Ta beti da, tema gai berdinekin. Tema Ja. beste bat neukan. Egu berritan, ez dakizen ere familian etxe juten naiz, eta jendeak ez dakiz oparitu. Ta beti oparitzen dizkete koloniak. Ezta? Ta batzutan, urtean zehar jekitzen naiz, komuneko lehioak, armaioa irekitzen dut, eta dazkat, Imperio Britaniko baino kolonia gehiago. Ta beste bi parra. Beste 35. Imperio Británico, what the fuck? Igual Commonwealth esan behar da, ez da. Horrela dago, ez? Bai, ez dakit. Horrela besartuko. Goi da, bizkat sekula horrek ematen dit insegurtasun hori, eta zuk esaten dezuna, ez da, batzutan jartzen hauela, ematen ditela gogoa egiteko gehiago, baina esatezu, stop. Baina ongi ateratzen denean merezi du. Hori da. Besteengatik. Bai. Eta komentatu duzu, berez, klaro, garaian ez zegoen stand-up eszenarik, ez zegoen mugimendurik, mugimendurik, ez zegoen... Bai, tabernetako jendea bazegoen gutxi euskeraz behintzat. Eta guk egin duen pixkat, espektakuloa bodologu etoi, ja pixka bat prestatuta, 3 pertsona, ordu terdiko gauza bat. Claro, ez zineten hasten tabernetan probatzen gero antzokietara eramateko, baizik eta zuzenean antzokitan hasi zinetela egiten. Bai, zuzenean antzokitan hasi ginen egiten, egia esan, bai. Eta horrega, testua, berez, hasi zinetenan dagoeneko idatzita zegoen osorik, eta hori da. Asko aldatu zenuten? Edo egon zen bolotik bolora aldaketarik? Aldatu zian gauza batzuk, oin justu urte asko dira, eta ez naiz asko gogoan hola, baina kanbioak egon zian, aldaketak egon zian, zati gauza batek gehiago funtzionatzen zuen, da hortik esan dizutena tuerka gehiago hortik gehiago botatzen zen duen, funtzionatze ez zunetik baino. Karo, ez dut egingo, txiste bat bigarren mundu gerrari buruz, eta beste lausartu. Jontzatzea kanal historiara, ez da? Baina, batekin gelditzen ditzen pixka bat, kariño ondien niolako txiste horri, eta, baina aldaketan batzuk egon zian, eta normala, nik uste danok egiten deula, ez da? Bai. Bide batek gehiago funtzionatzen hortizoaz, eta besteak ez funtzionatzen utzi egiten dezu. Karo, baina kasu honetan, txiste honek ez zuen funtzionatu, baina mantendu zenuen, saiatu zinen txiste hau funtzionara edo zen, binarioa, edo sartuko da, edo ez da sartuko, baina sartzen dena ongi, eta ez bada sartzen, ez dut aldatuko. Bai, lankide batek behin esan zen initzala terrier bat bezala, bakizu terrier zakurrak dirala, Inglaterran da, izan zulota sartzen dianak, eta konejua edo arratoi harrapatu arte ez dira gelditzen, pixkat hola omen naiz. Naiz eta ez funtzionatu, eta zulo oso iluna izan, ate arte. Ez du eparrekin, beste gauza bat. Urrengorako, bai. Eta kio, jendeak ez bau, ni oso txiki egiten naiz, eta oso azkar azten naiz hitz egiten. Bai, esan zenidan, hasieran nik blokea ikusi aurretik esan zenidan, hau egin nahi zenuela, ez zelako sartu, eta gonzelako hor kriston isilunea, eta nik gero bideoa ikusten ere, isilunea oso motza da, berehala esaten zuzer, hemen inork ez dauka kanal historia, ez? Karo. Hori ere, dagoeneko prestatuta zeneukan sartzen ez zen beste batzuetatik, edo momentuan aterazitzaizu zer baitzen? Grabaketa hau, nik uste azken bolua izan zela, bodologuakena, eta beste 2 urte ongenean aurretik, eta hor ja ikasi nun pixka bat, esaten dan bezala, golpekin, eta erorita altxa. Eta inorak ez du problema, hemen kanal historia ez da kasu, ez da ikusten ez da, eta hor ja pixka bat berreskuratzen duen publikoaren, grazia, edo Telecinco, Belen Esteban bakizu zein dan, ez da? Hori da, danetatik jakin behar da, eta? Hortik bai. Hori da. Orduan, zuzenean, hasi zinen idazten Elizei buruz. Bloke honen jatorria berez, lehenengo bultzada hori edo, esertzerako momentuan idazteko premisa zein zen? Bai, zatik, espektakuluak izaten zuen bodologuak, eta zian monologuak izjoko merke bat, baina bodei eskontzei buruz. Eta eskontzeak irizpide bezala hartuta, zian Eliza, afariak, eta bidaiak, eta ez dakit, nahiz, eta horrelako, sozidadeak, eta horrelako elkarte gastronomikoak, eta horrelako gauzak. Eta beste nahi, egoitzez eskan ustez bidaiak, eta horri dana, eta pixkat gidatzeko, pixkat jendea jakiteko nondi doan asunto, ez da? Eta aitzake horrekin, nahi nun Eliza iburu izitzen zaten, beti Elizak, nahi grazia handia egin dit.
valga la redundancia. Hori da. Gaina lehenengo grazia, Elizakoa da, Ave Maria graziaz betea. Hori da. Eta, bezkat, Elizanik graziazko indizari, beti bai apaizari etzaiola entzuten, bai testu hortan esaten dudan guzti hori, bai beti diapositiba alrebez, bueltan mandateratzen dela, edo kaluak kontatzen dituzula, aspertutakoan, topiko guztiuk ez da. Eta ni begia esan, da, gai bat grazia handia egiten zidana, eta nahi nun pixka bat horta dedikatu. Elizari buruz pixka bat hortiak arraskatu eta gauza guztikatera. Claro, lehendabizi izan zen Eliza eta gero erresistentziara heldu zinen beste aldetik. Hori da. Ez zen izan hasieratik, nola sartuko dut nik. Claro, Elizan hotza egiten du Elizan, bale, hoi topiko badakigu, ez da, horkoaz, eta naiz eta esatezu, udarane, kristonotza egiten du, jendia freskatzera joaten da, eta neguene kristonotza, eta, claro, nire herriko Elizan jartzen zituzen lehen zintzilik resistentzia horiek. Ziala gaur egun ez dakite, nik uste segurtasunagatik ez dituzela jarriko, zati, zute hartzeko arriskoa daka, baina atentzioa ematen ziaten, zati, zintzili zaudun da, gorri-gorri, ez da, aurrotxe beroa emateko. Eta ez da, batere notatzen, Claro, hori betetzeko. 22 metrotako tetxu bat, aben horke berotzen duen, ez da. Eta, claro, resistentzia hitza horrek, claro, Yo, South Parken esaten zuten, la resistencia francesa solo vale para hacer películas. Horrek eta horrek arraziasko etzian. Eta hortik dator pixka bat. Hortik dator pixka bat, uztarketa hori. Eta, bakizu gutxi gora zen batetan sartu zen txistea? Gutxi gora era. Danetan? Sartu funtzionatu. Funtzionatu. Pixkate, goiti botatzen, egin guztietan egin zenuen. Bai, danetan sartu nun, 35 boletatik funtzionatu zuen 5 aprox. Vale. Bai, oizan, pixkatan nirke arna sartzeko balien da, beste gai batera pasatzeko. Claro, zan fetitxea bezala, toko hori esatezu, hau ez bat botatzen igual beste guztiek ez du funtzionatzen. Claro, esan behar da bestela. Liturgia ba bezala da, ez da? Elizan hitz egiten gaina, liturgia hori esaten den, txiste txarrare boten behar, funtzionatzen ez duen txistea, netzako da, marabillosu, baina, bueno, jendeak esaten, zesatu gana, resistentziakin, resistentzia. Baina, jendeazko resistentzia, frantzesa ezagutuko du, baina Elizako resistentzia nahiko zaila da, ez da, jendea ez da meseta joten. Karo, agian arazoa ez da bigarren mundu gerra, baizik eta aurretik ere, agian eskatzen zuela lan gehiago... Beste premisa horre esplikatu behar da, resistentzia da hau, eta ja hor ja diapositiba sartzen azten geha, eta beste formatu badaz. Bueno, la B, katzean, tal... Eta bodologuaken bat zegoen beste bodologuaken edo bodologuetan? Bi, zian bodologuak eta potologuak. Nola, gio, ez izaizkikun trajeak sartzen, izendu ginean da, esan dugun potologua gaude, eta, venga, sartu zen hori, Michael Jordanen triple babazela. Hori grabatuta dago, potologuak? Ez, horietzen grabatu uste, ez. Lehenengoa bai, etemen horretzen nahiranen uste dagoela, eta, bueno, zukatik hartu uste, bai. Eta bigarrena ez etzan grabatu uste. Eta birantzear eta bazegoen sartzen ezen beste txisteren bat? Pentsatzen dut bat edo beste igualengo zaila, baina... Claro, marka utzi zizuna hau da. Bai, oizan marka zatik, ja nire kutxuna zalako, besten bat igual... Etzun euneko eunian funtzionatzen, baina bai igual euneko laro gehien. Etzala olako, nola esaten da, aldeko kaltea esaten dena, ez da, bai. Esaten dena, hane funtzionatzen du gehienetan, baina beste guzti funtzionatzen zuen oso gutxitan. Eta horrekin nila terriera bezala zenitzen, kutxustonekin, aten biat. Eta orden ez aldatu zen, momenturen batean, ze da? Osea, zure zati hasten denean, hau da, lehen blokea. Osea, sartzen ez den... bukaerarekin hasten duzu, ez? Monologoa. Bai, eske nik uste tasieran zala txistoi, bai. Ikusit eta zan pixka eta aurkezpen egiten nun gaiarena, Elizanera, eta lehenengo gauza zesatzen da, Eliza sartzen nean aitaren, ez, ze hotza egiten duen Eliza hontan. Eta zen nuen inoiz pentsatu igual ordenez aldatzea edo... Ez, nahiko pixkat, ja... batzutan esaiatzean eta zure hemen norbait entzunion bi aldiz egintzula monologo berdina eta esatzen duen robota ziduri dela, ez da? Uste kanpoz galantzela. Bai. Eta nahi berdina gertzen zaidan, ja orden bat ikasi eta ja aldatzen badet amarugarrengoan ordena, ja, ja, Houston arazo badaukau. Eta nahiago nun ez mugitu, eta esan, ja, kariño hartu nion, lehenengo minutun da, eta ja, listo. Funtzionatzen bau, subido jamaten dit, eta funtzionatzen bau, beste gauza batera, pinpili pausa. Ja, ia da igual oso idatzitako komikoa zarela, ez? Osea, oso
hitzekoa eta zehatza. Bai, ez nahi improvisaketatxek gehiagik guztu. Bueno, improvisatu dezake momentu batien, baina oso gutxi. Baina eszenatokian aurkitzea ere, agian testua idatzita euki ordez, eskema bat eta hortik pixka bat bideak bilatzea. Hitz egiten duzun bitartean, ez da ere, ez? Bueno, elkarrizketetan bai, ez? Elkarrizketan bai. Limon eta... Hoi bai, limon, hoi bai. Desberdina da igual, hemen itziten ari ganean, baina oso desberdina irutzen zait, 30 pertsonan aurrian, bizka dibagatzen azten ni bakarrik. Eta nik dibagatzeko asko dakat. Asko nesan nahi dut, hor da ezkat, inferno eta universo raruak, eta bai gertatzen dela, pagadiz esaten nahi da, zek koina, kuadrilakin gertatzen, zek, jaitsi izatik, universo hortatik eta etorri gugana, eta arrisku idakat. Igual, futbolarekin edo beste gauzatekin, ez dut hemen klasismorik egin nahi, klasismo kulturalik egin nahi, baina egingo dut, eta igual errezagoa da asmatzean ikustet, ez da, esaten Kamatxori buruz txiste bat edo López Uforteri buruz badago beste bakaraun bat. Baina, karo, ni azten naiz, Patonen 3. armada eta holako gauzakin, karo, sartu naiteke lokatz batzutan, eta gero atera hortik. Karo, esatu da, zei da, horretik. Osa, gehiago da, mugatzeko pixka bat bidea. Ni mugatzeko, argi manimakan non dijo, igual, Elizarekin erresa da pixka ateratzea, eta esaten, igual, egunen batean sartu nun, ez dakit modernizatzen azten maia eta jende asko bada, komuniak hartuta, botatzen, zurikenak bezala botatzen hasiko dira, hoi da. Baina, nola ez nun lehenengotik sartu, igual, 14. sartu nun, da funtzionatzen zuen, baina gero tarteka sartzen nun. Esan duzu momentuan, ez zegoela stand-upik telebistan eta zuk... Urte izan hasi izan, el Club de la Comedia, ez? Hortik dator... 2003, en Peninsulan Espainien hasi izan lehenago, baina Euskal Herrin orduan tabernetako jendia zuen ikusten gutxi batzuk. Baina batez ere zen, pixkat Club de la Comediako bolada horretatik, zetorren jendea, ez? Baina bertan ez zegoen... Ez, gaur gada hon bezala gaur probatokiko, no? Probatokik, eta badaola nik uste, belaunaldi bat, stand-up asko egiten ari dana, orduan etxego nahi beste. Eta zuk bat zenuen gogoa, edo nondik etorri zitzaizun pixkat, ze, karo, telebistan hasi zinen esketxetan, eta gero hortik stand-upera pausoa, edo nola... Bai, hori izan zen, guazeman gehen ginen 5 urte gidoiakin daki, bai, esketxe batzuk egiten zen, ez aktoria eta zerrez. Eta, pixkat, inbidia puntu bat ematen ziren, ordu Netflixetatzen, eta ikusten genituna, Club de la Comedia, edo... Paramount, edo gauzte joitan, inbidi pixkat ematen ziren, arma gutxikin, esan nahi dut, garra batera kutsarila batekin mojaten, ezta? Mikro bat hartu edo mikro gabe, erazu pum, testu bat defendatu eta jendeari... Karo, eske gainera esketxa da kontrakoa da, produkzio asko, aldatetik bestera, plano, dana, hor fallatzen duna kentzen da, eta dana da, gehatzen da, nikelatuta, baina ez dana irutzen zait, toki batea jun, hola jun, eta kaixo atxaldean, mik bagadin naiz, eta ez dakitza, eta Elisa zitze egingo da, eta jendea, bueno... Baina, egia esan esperientzia hona izan zen, ni pixka traketxa nahizatik oso azkar hitz egiten dut, ez naiz mugitzen, zean, estenatokian. Zure etzea eskondutzen, ez da? Ni pixka buelta bat, igual, arnaz hartxeko, lokesea, eta gero estulkazi, eta ura edan da. Jendeak, igual, horrekin barre asko egiten zuen, esan dut. Hostia, que me estoy ahogando, cabrón. Hautxangatik batzutan, igual, areton batian, edo da. Eta, ez nahi zola esan, badaude animalik, ez da, esatezula, osu, jutezea, pin-pam, berdin zein noa joan euskera zer deraz. Behar dut kontestu hori, eta nahiz pizkat, komiko burbuja bat. Hortik kanpo izan daiteke, oso grazioso, baina ez nahiz oso okurrenti egia zen. Baina ere, zuek hasi zineten pixkat hori hemen egiten. Telebistan nik uste agertuzen lehen hori izango zela. Bai, ez dakit lehen igual Eguberritako saion bat edo zala usten dut. Eguberri, fedolako zehor beste bakarrizketan batzuko lan astuta, baina ez dakit gogoan, baina nik uste, bai, hola, puro iduro, ez da napa behintzat telebistan, lehenengo gogo eta hor dakat. Eta nola ikusten zenuten publikoa momentu horretan? Oso ituta edo ezekien oso ongi zertara zijoan? Nik uste telebistan asko galtzen dala. Telebistan, telebistan ikusten, nik uste era beti, obidade bada, ezta? Eo zintokita joaten zera, publikoak gertu izan da, egia zen berutasun handia ematen zizun.
Eta jende disfrutatzen bada zure pixkatazi egiten da, normala da, ez da? Beste bideoiek eta ez dakitze, eta txistone funtzionatu hor beste bi tankerako botako ditut, eta pun. Eta hor pixkat improvisatu nezaken, baino... Noski, improvisatzeko behar da, eremu batea erosoa eta jendea erosten batea. Kontestu hori, ez da, beti izan dut, ez dezula mariska bat eskatuko tanatorio baten. Behar dezula konexio bat, kanal bat, eta jendea zuri begiratu. Horregatik pixkat ematen diate beldurra edo panikua, batzutan bakarrizketalari bat ikusi izan dut herriko festetan kanpoan, ez areto batean, baizik eta plaza batean, kriston retornoarekin, eta jendea pixarla, ez dakit enteratzen diren ze esaten nahi da, horrek beldurra ematen ditu. Oiek oso gogorrak dira. Oso gogorrak, Ez tokatu zaizu sekula... Saiatzen naiz... Beti areto bat ez da. Bai. Udan saiatzen naiz pixka deskantzatzen, orduan gehienak hor izaten dira, baina normalan nahiago dut oso toki txiki batean. Bai, eske babia da. Edo antzarki handiak ere, toki handiak ere, nahiago erdibideko gauza txiki bat, edo ertaina behintzat. Bai, arreta mantentzeko urbilego eta ere. Hori da, bai, kontaktu hori. Espazio hori nabaritzeko bestela galtzen delako. Karo. Bai, bestela atzeko, zazando gaz, bai. Edo automatikoago zaude, zuzen jendean zuten, ez zuzen zer jasotzen orduan. Pon testuak egin da. Bai, da, nahi beti beldurra ematen dit, kanpoan, badao jende gustantzen zaio, no? Hombre, ondo ordainduta daude, hori bai. Baina, gogorra da. Bai, Gogorra da, eta nik uste publikoak ez duela horren beste... Ez du hainbeste disfrutatzen. Ez. Zatik, estimulu asko daude, soinuak, ez dakize, txaranga pasatzen da, txotnak soinua egiten daude, umeak pasatzen egia aurretik, umeak bakarrizketa bat ikusten aspertu egiten dira. Eta normala da gainera. Bai. Karo, askotan, beldurra ematen didana da, bagian hobe da, bolo hau ez egitea jendeak ez ikusteko, batzutan oso argi dago gaizki aterako dela, orduan esaten duzu, ostia, baten bat, ez bada inoiz joan, eta ikusten duen monologo bakarra, hau baldin bada, ez da boldatuko. Karo, esango da, orduan horrekin ere... Nahi beti horrek eman dira, igual hau beha da hau ez egitea, baina, bueno, esatezu, zemat ordaintzeu, Bai, batzutan alda, eta beste batzutan... Batengatik, bialiko diat link bat, hola ondo entzuten den, eta jazta. Eta egiten ditugu batzuk itxian, eta etortzen dira 8 pertsona, atzoko probalekoa Iruñan 8 ziren. Bai, Eta toki nahiko, orain handiagoa da, laba, eta... A ber, gutxi ziren, baina ni, gustora ibili ginen. Bai, importantzen da, gainean dauna guztua gautia, ez da. Bai. Asko kostatu zitzaizun idazteko orduan sketchetik stand-upera pasatze hori? Edo begiratu zenituen gauzak, edo izan zen oso... Begiratu nituen, zate pixkat, ni zu bezala pixkat autodidakta gera, ez da? Ikusi dugu gauza desente, eta horti pixkat hartzen dezu modelua edo zen nahi dezun egin, eta nahi egia esan bakarrizketa bat idaztia oso zaila irutzen zait. Oso komplikatua da. Zati, bakarri zaude, borran aurrean, da zatezu txistone, buelta eman, premisa, ez dakize, nola funtzionatzen du. Bun, bukaera, rematea. Eta zatezu, rematea ondo, eta igual, datorren egunean irakurri, o gurrengo egunean da, baina rematea puta mierda bat, da? Eta zatezu, ya está, sartzen zaizu, insegurtasuna toki guztitatik, eta nahi egia esan, da, bakarrizketa gaur egun, oso zaila irutzen zait, idaztia. Jo, behin idatzita dakazunian gauza desente bat, lagun artean komentatu ez dakize, eta sekurtasun pixkatekin, hori ejekutatzea, bueno, gaizki pasatzen duen, baina okarrena da idaztien, ikuste, esatezula, gai batekin, hainbeste nundik atera, nundik jun, horri alde bat zen bada, margenakin, ez dakize zen bada, 15 minutu, 20, eta gara, ordu bete zaudela izketan, ordu bat, bainatekin. Bai. Hor ez dute zer idatzi Worden hasieratik, hor bai saiatzen nintzen hasieran gehiago idazten eta oso idatzita guzten, baina konturatzen nintzen gero ez nekiela oso ongi nola bukatu, irakurrita ez nekiela funtzionatzen zuen edo ez, orduan hasi nintzen oso eskematiko egiten guztia eta gehiago estenatokian. Karo, horrek eskatzen dizuna da, askoz gehiago igotzea eta probalekutara joatea eta kaka jatea. Oske hori, zuk eskema bat itzen bazu, hor bide asko dazkazu, ez da? Bai. Kendia da honean, esatez, ez dakizai, Elizai buru, ez dakizai, osakidetzai buruz, edo hospital bat ziburu. Pum, sei intermide. Hor, intermide itatik, bik funtzionatzen dute eta beste lau, gertzen dira. Bai, eta batzutan zuk agian ikusten duzu txiste bat idatzita eta esaten duzu, ostia, honek ez du funtzionatuko, hau, mierda da, baina gero, momentu batean ezin duzu beste zer egin, hor daukazu, horatzen zara, eta botatzen duzu eta jendeak barra egiten du. Orduan agian ezen horren txarra edo, agian oraindik txarra da, baina badago zerbait. Badago zerbait, ez da. Eta hortik tiraka gero, nik badaude gauza asko,
geratu direnak, etxean irakurri izan banitu, izango zela, bueno, hau ez dut egingo. Eta gero, ateratzen dira, eta ongi, eta gutxi gora bera aurkitzen diozu bideoa, baina, karo, nik lehenengo ordua egiteko, naiz, 5 urtez probatzen, eta igotzen, eta... Zer lehenoko zure showa motxagoa zen, ez da? Ez nukan beste, osea, egiten nuen batzutan lagunekin 20 minutu edo... Baina... 20 minutukin, ordu bete ja. 20 minuturik onenak. Karo, ordu bat, hosti dutzen zait. Zuketzen nuke egingo, ez daukazu hor... Egia zen, hortako nik uste oso motibatuta egon behar dela, zure buru ondo ikusi, eta momentu honetan inaiz pixka ja zigarroa bokilen hartu eta ordenagailuan idazten egotekoa nire gauzak eta oso ondo, baina agian egunen batien botatuko nitzake, baina ez dakit. Ez, a ber, zuzenan ordu bete igual ez, baina... Bai. Egunen batean... Botatzeko ordu bete, ja, esan marmintu hostiaz. A tope, venga, ordu bete. Ordu bete, guerra mundialak, tal, ez dakize, Claro, imaginatu. Egingo zenuke show bat bakarrik horrekin. Bai. Edo nahiago duzu izatea gatza eta piperra eta... Motibatzekotan egingo nuke gai horrekin. Claro, horrela gertatzen dena da, ja... Bueno, a ver, telebistan kanal batzuk daude, egun guztia dauden horrekin. Hitler dago momentu guztien. Bai, eta orain gainera... Zure, podcast honen Hitler zen bat adalizak agertu da. Txabik aipatu zuen, Antxonekin ikuste ere agertu zela. Hori da, bai. Eta beste bat ematek ere aterako zuen. Imaginatu, ez da, kanal guztien historian, ez dakizea, demaz, eta beti dago bigarren gara mundiala, ez dakizea, naziak eta horrako guzak. Ordu bete horrekin bakarrik? Ez dakit. Bueno, gero beti izan daiteke horrekin. Gero bizitzako historia bat, 8 minutu. Hori da, bai, esatezu. Pixkat bueltak eman da. Azterketa hartakoa bezala, ez da? Zen, beti erromatar galtzi zinen da. Erromatar Greziarren gati 1000 kilometrota jaio ziren. Bat horrekin, ez da? Baina, bueno, egia zen erronka handia da, eta nila erronka handitako, pixkate, ez dakit, bertigua dazkat. Zarbikelaetatik asko sufritzen ez eta bertigua dazkat. Bueno, momentura batean nahiko bat zenu, hor 8 minutu egiteko aukera. Bai. Egun, Antxonek komentatu zian behin, goin dala gutxi gaina, abean ematzen nintzen, baina justu beste konpromesu batzu sortu zaizkit, lan batzu sortu zaizkit, eta nahi nun atope egon da ezin izan depena eman dit, zate pixkat piztu zian. Piztu zian barrukuntzeo zer. Bueno, hor dago. Animatzen zea, ez talosan, ez dakize, eta zen, jos! Bale, uste baki dala zen. Bai, egu berretan, ez dakize egiten duten gauza hori. Eta burungo ezten esan, ez eskoan esan nion, pena hundiakin pixkat hausno hartzen natu nintzen, hortxe, zea, zirkulo podemita bat zian bezala, eta ez nintzen ezartan aliatu. Karo, zenbat denbora zen, hori? 10 minutu, 15 esan zidan. Bueno, ondo da, ez tekotan. Bai. Poloniako lehenengo batalia arte. Prologoa. Eta lehen esan duzu, herri txiki ez duzula ikusten stand-up bezala, baina... Bueno, bai da, zakit formatua, berez bada formatua, baina nik uste dala personalizatua, ez dala zer ikusikan ordu bete izketan zure gai bati buruz, hemen ja egiten da, bideo prebio badago mundu guztiak ikusi duena, eta ja txisteak horri buruz dira, txiste pare bat. Baina badauka pixkat, adibidez, aktualitatearen inguruko komedia egiten duen jendeak, nik uste ere pixkat hori da, ez? Aurretik guztiok ezagutzen dugun zerbaitekin atera, eta gero... Arrazoi, bai. Donezago... Bai, da, zuk momentu ikusi desuna, horri buruz behiak aldegin badu, edo txerria saltoka atera balima, txerriari buruz bitxiste egiten dituzu, eta listo. Zuk esan desuna, aktualitateari buruz egiten duenak ere, berdin egiten duela, ez da? Aurreko astean pasatakoa, hori komentatu, eta oso zalgiritzen zaitu, egia esan, baina, bueno, nahi, erritxik egia esan, ez dakit 12 urte zen badiren, da, mekanika hartu da dakat, eta nahiko, ez da, beste bakarrizketak nik asko sufritu dut idazten. Noski. Ta, erritxik egin ez, disfrutatu egin ez, eta nahiko errez irteten zait. Karo, hori ere diferentzia da publikoa ezagutzen duzula, eta dakizula aiei gustatu zaila. Eta ez da 15 minutuko testu bat. Diala, bi puntu edo irugak, eta punto, eta basoaz, miren irtetzen da, eta handik beste 20 minutura, beste bigak, eta listo. Eta tartean bideo batzu daude. Karo, eta bideotan dagoeneko barre egin dute, orduan barre hori berreskuratzea. Berreskuratzea eta pixaila goitik atatzen zera, ez da? Bai, zuela, ez da, areto batera, 25 pertsona eta hau zerta dator. Eta hori dazteko momentuan, herri txikiko monologoak eta diferentzia asko dago stand-up egin zuen numenetik,
idazteko momentuan. Teknika berdina da egia esan. Bai, Premisa komantatzen duzu, hiru adibide jartzen dituzu, lehenengoa bigarrena atera, hirugarrena pun, gero rematea beti sorpresa izan, saiatzen gara sorpresa izaten, claro, zaila dela astero gauzak asmatzia, baina ematen du nik uste realitateak hori. Zatik azkenean realitatea aldakorra da eta hortaz aprobetxatzen gea, baina nahiz eta teknika batzutan teknika berdina da egia esan, baina hau erosoagoa egiten zaite egia esan irugak, pun. Eta oraindik datoz, ez? Txiste berriak... Bai, agertzen dira, jendeak ere komentario desberdinak egiten ditu, igual bideoan, eta eman dizkizutu heldulekuak, eta bai, aberengatik, bai, txiste historiko bat, bai, claro, igual batzutan nola grabatut izaten dian, bilabete lehen aktualitateak ere ezin dezu asko sartu. Claro, aktualitatea nahiko orokorra izan behar du. Ezin dezu esan, reala galdu egin zuen da, de repente, bost bat irabazi du aurreko esten, hau zer da. Pixka kontutan eoki behar dezu, oi egia esan, baina bai, nik oso eroso egiten zaite egia esan idazteko. Eta baude, zuzenekoetan sartzen dituzuen txisteak gero agertzen ez direnak, adibidez aktualitateko zerbait agian aretoan funtzionatzeko gero grabatuta agertuko direnak ere hobe zaintzeko? Bada gehiago idazten da, gehiago esaten da, gero montatzen duenak eta zuzendariek ikusi dezaten ze funtzionatzen duen gehiago edo beto edo igual nik adibidez atalero edo bideo bakoitzari naiz eta bost edo lau txistekin beti 3 sartuko dituzte. Bai denborangatik eta bai batzuk hobeto funtzionatzen dutelako besteak baino. Noski. Hoi da. Eta hor gaina ez dugu probatu, hor ez da probable. Karo, horregatik. Zenbat denborarekin idazten da? Aste beti izaten da, aste artean grabatzen da dira kaleko bideoak, eta urrungo ostegunean ez, urrungo astekoan, ja, joan behar da, bakarrizketa txikiek prestatuta. Eta hor probatzeko oso gutxi egon da. Furgonetako bidaia, eta etxean 4 buelta pasiluan, da ez dakizu horre funtzionatzen duen, baina, bueno, ja, hauek egia esan, gure ez geha ateratzen hola porpeteneraz esaten dan bezala. Claro. Egin azazeko erresistentziako txisteakin, ez da hor nijua pixka bat pinon fijora esaten dan bezala. Zuena da crowdwork, baina alderantziz, ez? Osea, publikoari galdetu ordez, publikoa ezagutzen duzu eta da, txetik prestatuta dago zuretzat. Karo, hoi da, bai. Egia esan formatu dit, pixka eta nazkatu egiten dago monologista hauek beti jendearekin sartzen dianak, Gurea da pixka bat, pertsonalekin egin dezu bideoa eta normal ari zuzentzia, ez da, baina, ez dakiz, tu dek eres motorista, tu eres polizia, digo, baina nahiago dut, meritu gehiago gustatzen zaik, tipo bat bakarri jun, mikro batekin, pum, eta bere gauzak kontatzea. Ez, eta hori ere, jendeari galdetzea eta oso zaila da, zaila da ongi egitea. Hori da. Taraza da nik uste, jende asko uste duela, osea, gorrotu den jende asko uste du, erreza dela orokorrean artea, eta egiten duten batzuk ere uste dute erreza dela. Baina gero movida da, ez da horren erreza, eta ongi egiten duen oso jende gutxi dago. Bai. Bezos, inoiz ez delarre bueltan agertzen, baina aurretik egiten duena, osea, benetan oso fina, eta asko irakurri du, eta badaki ja jendea irakurtzen, eta ikusten zaio, ni bitan egon naiz presioa ikusten, eta da, benetan, oso gauza zaila, eta fina, eta kontu zimtzekoa. Karo, baina gero, Karo, daude, Instagramen reel guzti hauek, esatezuela, hauze koño dau, karo, esatezu, ondo egiten duenak oso gutxi daude. Eta horrek duen balio da ere, publikoa bertan egotea, erreakzioa ikustea, pixka hor sortzen den giroa, arnastea, eta hori reel batean ez dago. Karo, reel batean da, entzuten reel batean da, falta handiena, eta listo. Oida, karo. Hora hasieran zegoen pixkat eredua, el Club de la Comedia izan da, eta pixkat telebistan stand-up kultura finko bat egon gabe, oso behartuta ikusten zenuten zuen burua ere kostumbrismoa egitera? Osea, ikuskizunaren premisa ezkontzak izatea eta pixkat hortik dator? Ez genuen pentsatu egin beste. Nik uste izan zala bakoitzari irten zitzaiona adostu genuen ze gai izan behartzun, eta gero bakoitzak intzun, bakoitzak bere testu idatzi, eta pixka bat gero entreakto batzuk bezala genitun, 3 egiten genitunak, eta ez genuen egin beste pentsatu. Esan nahi dut, gero publikoan, esan pixkat gaiak orokorrak, bai kostumbrismo esan daiteke, zari gazenean gai kostumbrista dira, ia gehienak, mundu gerraken duta. Karo. Hori da. Baina bai, pixkat izan zen,
bakoitzari ze bururatu zaio, zen nahi, adostu eta gero igual reflexio hori a posteriori egiten da, ezta? Baina momentuan ez gendun nahi beste buelta eman. Nahikoa gendun, nahi barregarria geratu zedin, txisteak funtzionatu, nola enpastatu dena, ez gehatzeko bata guraso batzuna eta bestea bestena, esaten da bezala, ez da? Ona, eta zitzen behar dut, eta besteak ez du. Pixkat danak estilo berdinekoak izan, pixkat publikoari esateko, jakin zezan, ze ikustara joan. Baina, bueno. Claro, zuen artean ere aldatzen zenituzten txisteak edo proposamenak eta... Bueno, nagorek komentatu den zizu. Oida, bai, beti irunan artean idatzi genitun bakoitza beria, baina gero laguntzen zaio beharra du nahi, beti, nik beharra bani maukat, behaiaiek erremate ematen zidaten, edo egoitze beharra nunik esaten nion, edo irunan artean egia zen. Metzakit ere... Askotan podcast honetan gertatzen dena, galdetzen dudala, hau nahita da, eta gero gehienetan izaten da, ez horrela idatzi nuen, baina igual galdera horrelako izango da ere, baina elizena eta pixkat hotzarena eta premisa horretan nik ikusten duena da, pixkat aurkezten duzula zure pertsonaia, eta uste dut kasu askotan zure komedia hortik datorrela ere, zure pertsonaia dela, pixkat kostumbrismotik edo inguruan daukanetik, bai. Zerbait ulertzen ez duenean, konspiraziora jotzen duen norbait. Bai, ni oso konspiranoikoa naiz. Gero konspirazioa dana fikzioa dira, ez da? Baina nire esan, bizitza normalian beti kale batian obarrak ikusten baditut, jendea lanean, esan, oide, beti kazafantasmas bi etortzen zait. Azpitik aida fantasma, ez dakize, aidia zulatzen ez dakizatetzeko, adibide bat, ez da? Eta bizar hortik eramaten den ere personai hori, geho pagadin, asoz ere interes gutxiko persona da. Esan, persona normala, naiz. Normala, esan, arrunta, esan nahi dut. Hoiz esan nahi nizun, hortik jodudala nire estiloa edo nire egiteko, eta bai, liburu nire pixkat ikusten da hori. Bai. Ezkenean remate hori izan da karrera osokoa. Bueno, gero esketxetan ni oso adaptablea naiz, Bai, guazemanken estiloa, bai, azemaniteko estiloa, hor tokatzen danean edo zer gauza, ez da? Eta herritxikineki esan, ez dago ez da konspiranoiko, beti da oso humore kostumbrista, eta oso humore herrikoia esan dezagun. Baina ni beti izan naiz, beti historiakin lotuta, gerrakin lotuta, bai konspirazioekin lotuta, bai Kennedyrekin lotuta, holako gauza guzti horiek. Claro, normalean, estatu batuetan eta daudenan komiko hauek igual egiten dutena dela, zerbait begiratu edo observazionismo hori gehienetan izaten da aserre batetik. Hau ez dut ulertzen zergatik da hau, zergatik egiten du hau jendeak, eta zure kasuan horren ordez ikusten dudana da, pertsonaiak ez duela esaten, ez dagoela aserre baizik eta esaten du, zergatik. Zergatik gertatzen da hau. Zergatik gertatzen da hau. Hor zen nahi nuko. Ez gani, bizitzan pixat azerre bizi nahizta, esan oian nahi nun, etxeako gauzentzat, beti ezin da aparkatu ez dakiz, eta esan jendearek ez du merezi nire kabreo bat ikustia. Baizik eta nundi daton zen gauzak, ez da, beti txikitan pixat repelente niño Vicente, nintzen beti kaldezka, eta katekesi segon da, eta, karo, katekista batek, esplikatzen dizuet, ez da teologa. Claro, hau zergatik eta ume honek gehiagik galdetzen du. Eskola meretan, zergatik ez dugu ikasten errenta de aitorpena egiten da utzi deribadak, eta ez du lago ezartako balio. Zu kalea, tal. Oida, pixkat izan dut zergatik hori. Kuriositatetik. Kuriositatea, beti geho, imaginatzen dezu, izan, nola, ez deten girola egin, eta asma neukan txikitan, ezin asko mugitu, eta hor imaginazioak funtzionatzen du, bai komikikin, bai liburukin, bai ipuiekin, gauza askokin, eta beti izan da kuriositate hori, gaixo dagoen ume batena, ez dakit, enklenke bat, geho ja pizka, geho ja katxas jarren itzan, da, bueno, ikusten dezu, ez dagoen nire gorputzaz bizi naiz. Baina, bueno, txikitan, aurran nintzena, beti, inflamazio eta ez dakiz ibiltzen da, asko irakurtzen nun da beti burua lanean. Burua lanean, behar ez da gauzentzako, zatik ikastoran, nahiko mediokren nintzen. Baina, bueno. Hori da ere komiko baten. Bai, hori zergatik hori polita da esan dezuna. Eta hori izladatzen da pixka bat bakarrizketa egiten, ez da? Bai, bodologuetan esatezu zergatik. Zergatik daude beti elkartetan edo txokotan disekatutako animaliak. Zergatik ezin da sartu horrera. Zergatik debekatzen diote bazkidez bati horre barrura sartzea. Zer, alarman bat edo guarren ahtun. Ahtun sartu dute bigarren mundu gerra. Gainera beti, egiten duzu gauza bat da, kostumbrismotik hasi, gero pixkat, buelta konspiranoikora eraman, baina berriz bueltatzeko kostumbrismora. Bai, pixkat, bumerana bezala da. Hori da. Junda etorreko bideia. Adibidez, blokea transkribatu dut, eta ikusten dudana da, hasieran,
esaten duzula, lehendabizi ikusten aritu naiz eta Elizak igual jarraitzen du, ez da hor dirudi agian egongo dela kritika bat. Bai. Ez edo, claro, Elizak igual jarraitzen du hor. Tradiziotan. Claro, izan daiteke oso tradizionala da, ez dakit zer, orduan, azten zara. Claro, egiten duzu, historiaren errepasoa ez, 2000 urte, kristautasuna, tal, eta badirudi izango dela zerbait handiagoa, eta esaten duzu, eta aldatzen ez den gauza bakarra da, Elizetan beti hotza egiten duela. Osea, eman dugu buelta eta berriz hor gaude. Eta hor ere, kristautasunaren historia laburbiltzeko egiten duzuna da, zerrenda bat direla, Miguel Angelek Kapilla Sixtina margotu zuen, eta Aitat Santuak Papa Mobila eta Twitterra dauka. Hori da kristautasunaren Hori da historia, laburbilduta. Bai. Hori da, nik absurdo hori gustatzen zaite bai, ez da, esatetzu. Jendeak espero du, hau hasiko guain, aitun zarra, aitun berria, ez dakize, kritika, inkisizioa, ez, aitan du, Papa Mobila, Papa Mobila hitza oso graziasko dauka. Bai. Ta horrek ebitetzen dizu, ja partidua bat utx irabazten aztezea. Mobila bakarri daukate, papak, osea, izen horrekin mobila da, Papa eta Batman. Ez dago besterik. Mobila eta Papa Mobila, superheroi bat batxurila bestia beltza. Baina beti pentsatzen dut, ez da benetan horrela. Osea, hau izango da popularra edo jarri dioten zizen bat, baina ez Papa Mobila da ofizialki. Papa Mobile, modelu gaino usted, ez dakidan Alfa Romeo usted gaina. O Mercedes, barkatu. Bueno. Bai, Mercedes, bai, usted, ez da ziur. Eta, eta gio, Aita Santua Twitterra intzula. Bai. Estatu batutako presidenteare sartu dezakezete, POTUS oso polita da. Twitterren da, POTUS, presidente of the United States, POTUS eta Papamobil. Eta ja, hortxe ja bi huts aizea partidu irabazten, ja. Hoi esatezun, Billy Goilarrak ez da P eta T eta dazkaten hitzak asko barragarri gokirela. Eta txe, hoi da, bai. Euskarako kanada, txe asko. Bai, hoi mediko familia, txatxo. Hoi da, bai. Eta ze txotxolo, eta ze, eta... Gero, baude bi hitzor ezakidala naita diren edo, baina esaten duzunean, beti historiak historia hau izan du, eta baina berdin jarraitzen du, barrura sartutakoan, Kristoren hotza egiten du. Claro, Kristoren hotza, bai. Ez que gainera txista errepikatzen duzu, esaten duzu, barrura sartutakoan Kristoren hotza egiten du, eta gero, jende asko Elizan sartu eta esaten duen lehenengo gauza, hoxe da, Jesus neska zehotza egiten. Zehotza, karo, dana pixkan, anillo aldedo zetorren, ez da, Elizan zitz egiterakoan, eta Euskal... Ready made. Pixat, Euskal espresio gainatea, beti, Jesus, ama, Kristo, ez dakize Kristoren azatik, nik uste castellano gutxiko daudera, ja, de la hostia, sartzen bazara... Hostia, Dios. Dios, eta hola, baina, bueno... Jesus euskeraz da. Jesus euskeraz da, karo, oso... Gaina, asko Jesus hitza euskara. Jesus ez da, euskara, zeakua, euskaltzain diego nartuta daka, ez dakit noiztik. Jesus, motel. Eta, gero ere hor, ahotsa jartzen duzunean, Jesus neska, beti, koletio horiek sartu behar dituzunean, edo Elizan hitz egiten duenean jendeak normalean emakumeak dira. Beti da... Nei beti, emakumean xerora komando bat, nik liburuan ez hartu ditut. Bai. Bilaboran xeroron bat egon da, baina nahi egia zen beti, hola, emakume prestutasun horiekin da, ondo jantzita eta laka usaiarekin, beti, hola, Elizako emakume hauek, beti apaisari laguntzen eta lan guzti egiten dabiltzana, lorea jarri, ez dakize, baina, hoi, imaginarioan beti emakumeak etortzen zaizkit. Eta gizartak egiten, nik igual, beti, txekitan katerek ez izan da, beti emakumea zirelako, tipoa, tokatu ez zaidan isekula. Eta gero ere asko gustatzen zait, eta egia da, ere jendeak ez duela erreakzio oso ona hor, bueno, oso ona, hostia. Osea, jendeak ez duela erreakzionatzen behar bezala, esaten duzunean, konpontzeko jarri dituztela txampon baten truke pizten diren kandela batzuk. Claro. Hori hasteko, osea, lehenengo txistea ja da, oiek, elektrikoak direla, orduan ez dute zer berotzen, baina gero, dirudizuk hori kritikatu behar duzula, eta esaten duzu, behar direla kandela gehiago. Claro, milioika kandela. Ordan kandela gehiago behar dira. Claro. Imaginatu, Burgoseko katedralean piztutzezu batekin ez dezu egiten. Piztu behar dituzu 5.000 ezta. Eta absurda da. Zatek elektrikoa dira. Ez que horre ikusten dut... Ez dela txiskeroak. Claro. Bai. Argi bat. Bai. Horrek ez du berotzen. Hor, absurdo asko gustatzen zain nahi, zatek esatezu. Zertaz ari nahiz barre egiten da. Ostia, ez dakatzen zui, baino, ondo sartu da. Eta gainera badauka, beste buelta bat ere, askotan, agian komikoaren lehenengo...
bultzada eta batez ere observaziotik datorren komedian, Seinfeld edo hauetako baten batek beti egiten duela ikusten duenaren gainetik geratzeko. Ja. Hau zergatik egiten dute hau, kamarero batek esaten dizunean ezakitzen zergatik. Eta zure kasuan uste dut dela, kuriositate hortatik, zu azpitik jartzen zarela, hau hemen dago eta nik ez dut ulertzen, eta kasu honetan justo gainera, komiko asko gaian egin nahi dute listoarena, zure kasuan uste dut egin nahi duzula tontoarena. Karo, beti funtzionatzen du, egia esan beti pailazo tontoarena. Claro, nork egiten zuen garazia, txirrik edo mirrik, ez da? Bai. Xarbatu laguntxoa, gai, erori gintza, tal. Bete, ze alre bezkerik intzabiltza, mirri, tal. Nik uste, asko zeo betortzen zait, komediarako funtzionatzen nire personaiak pailazo tontoaren egiten, beti. Ez ki horre, horrengo horatu naiz, egon zenan Divina Komedia podcastean, berarekin horatu nuen, eta esan zidan ez zitzaiola asko gustatzen, komiko batek esaten duenean zerbait ezakiela egiten, edo zerbait gaizki egiten duenean esaten duela, gaizki egiten dut hau. Ez da esan behar, askotan honena da, zuk baldin badakizu zerbait gaizki egiten duzula, horren aurka jotzea, eta nik jarri nion adibidea izan zen, zer uste duzu, pagadik ezakila ibiltzen. Beti erortzen ari dela nahi gabe. Batzutan bai. Bai, eske, hoi gaina, zu gaina Ritxekin fenondo lan egin dezula, bigarren programanik estropozo bat inun, ez normal, eta kauen dios, esan nun, ostia, ja eronin nahizatik, irristalari esan da, rekurso hori grabatu egin zuten, eta gio, Gila Realizadorek sartu zuen, usted, orduntzeonak, eta grazia egin zigun, egia esan ikusten egin janean. Eta, karo, emitizun zanean, han aretuan jendia kriston parak egiten zituen. Kriston txistiak ez dakiz, laborategia, Monty Python, bueno, estropozo bat, eta behin, esan, estropozoakin, nahikoa da, ja, 2 urte estropozoakin da. Twitterren batek atentzioa detu ziren, esaten ez, estropozurik ez dezu egiten, ez da berdina programa. Karo, berriz zara, txongatila okertuta. Gila esan bat edo bi, sartzen dituzten ni bastante estropozo, ez nabil egunero elortzen, baina askotan gorolioa da honian daola, erreza da. Toki askotan ez ditu asko eskatzen. Ez du asko eskatzen, baina badao pixkat interpretazioa, badao pixkat, zea. Ni peine gaina, mikro eman diazula, ez dakit tokatu zitzaidan, ez dakizan herrian edo egitea bakarizketa bat eta denda batzuen izaten dela promoak bezala, eta holako festivalak eta hola, eta hasi nintzen esplikazioak ematen, eta nahi gabe izan zen, hoi? Eta hau, pixka preocupatu da, hau, tontu galda. Beira, balio izan ditorrek eta... Baina arrazoi dekazu esaten zunean, eske ni tontua naiz ez dakit egiten. Hori publikoak esatea zuk baina. Hori da publikoak zen behar du. Nik esatea da, personak ikusten ari zaio. Claro, askotan ez gara gu izan behar. Ikusten dana batzutan da ere, saiatzen garela, txistea azaltzen. Txistea egin ordez, azaltzen. Esan ordez, orain zakit, adibidez, txiste hori dela, tontua naiz, baina ez dut tontua naiz esaten, subtextua tekstu egitean, hor galtzen da. Badakala hortxe. Eta izan behar da, publikoari bururatzen bazaio zuk esan ez duzun zerbait, baina nahi zenuen hori pentsatzea. Bai. Jode, que cabrón, hori da, jazta, bai. Hori da, ez da izatea, ez da izan behar zu igotzea eta esatea, que cabrón. Claro, que cabrón, Claro, eta bada, hoi, niko irril batien ikusi, soy malito, soy un cabrón, tal. No, a ver, hoi jendeak esan behar du, cállate. Biskatu esateko, bai. Hau artea baldin bada, artista ezin da kritikoa izan. Hori da. Kritikoa da jasotzen duena. Kritika da jasotzen duena, Hori da, eta bueno, azkenik sartzen ez den txistea, horri buruz hitz egin dugu, baina hori, kanal historiarena ere, txistea ez da sartzen, hoi xilune bat, momentu batean, erresistentziarena, eta zuk esaten duzu, bueno, hemen jendeak ez dauka kanal historia. Hori ere prest zegoen beti, edo aukera, funtzionatzen zuenean ez zenuen egiten. Funtzionatzen zuenean esaten nuen, hemen kanal historia badao. Bueno. Nahi gabe izan da, Bai, karo, ikusten dezu egia esan, biletako balizo zian, jendeak ez badu parrek egiten, esaten nuen, hemen kanal historia ez dezu ikusten, eta hor pixka barre batzu bat zeuden, baina funtzionatzen batzu, digo, hemen kanal historia ikusten dezu, karo, biletako balei du, eta lizenziatu zatea danak hemen,
hor ja luzatzen hasi, parretxe maue guztua daude, karo, edozein komentariok naiz eta txistea ez izan, karo, hor sartzen zaizu. Ja, barre egiten badute resistentziaren txisteakin, gero da, jode, hemen kanal historia oso ondo ikusten, asko ikusten dezue, jode, licenciatura, historia une, da kasu denok, Mendez Pidal, historiako institutoa, ya está, ya pasa, ya está, bukatu da. Lortu dut nahi nuen isilunea. Ja, lortu ben, utzi arna sartzen, joder. Karo ere, nolabait ari zara publikoa saritzen, ez? Eta hori beti jasoko dute. Bai, ilusio hondi egiten du, jasan, subido jamaten dut, azu badak ez hori, jendia, azten da nian, edo bat da honian, venga, parrez. Claro, hori ere herri txikin, gainera aurpegia eukitata. Claro. Baina, nik aurpegi ez dut ikusten momentun. Ikusten dut telebistan, claro. Claro, hortik ez da ongi ikusten, ez? Ez, argikin eta monitorekin, lehenengo filakoak ikusten ditu, baina atzekoak, ja, pixkat, gaina miopea naiz, eta nabil, behin atxo nintzen pensona bat, Jose Ramon, eta zalit, Jose Ramon atzekoa da, hostia, barkatu, eta hortik kontu batera eta esatezu, pixkat miopea naiz, eta ez naiz konturatzen zein egin den parrez, zein ez. Claro, serio da ona ikusten da, laiz da bosgarren filan egon, hola badago tipo bat, esatzen, jodela, hostia, komedia dala, coño. Vale, perfecto, blokeari buruz, batez ere hori zen galdetu nahi nizun, ezakit zerbait utzi dudan, edo zerbait esan nahi duzun horren inguruan. Ez. Behar bani mazu, zer gehiago esan lasai. Ez, nik uste... Vale. Beintzat, bestela gero deituko dizut eta eskatuko dizut audio bat edo gero sartzeko, baina ez dut uste. Eta gero baditut, orokorrean beti podcastean egiten ditudan galdera finko batzuk, bukaeran, eta lehenengoa da, edozein komikori, edozein gidoilariri, edozein... Osea, beste komedia batetik, eukiko batzen aukera, txiste bat lapurtzeko, eta desagertzen da, bestearena ez da, orain, hemendik aurrera zuri bururatu zaizu betirako, zen izango litzateke? Nik guztokoa, Larry Daviden kapitulon bat hartuko nuke niretzat. Hasierakoa, gero jadea bezkat, gertatzen dena, ez da, 12 HDA etzen denean. Hori askotan, garai horretako seriak, hasten direnean oso kutre izaten. Sunny Philadelphia eta Larry David eta gatuta daude hain gaizki, hain itxusiak dira. Oida, hortik hartuko nuke bat. Horre egiten nuen parre asko. Oiek barragarria dira. Bai, gauza simplekin. Gero jazten dira pixkak persona gehiago ez dakize, pum. Oiza da, Big Bang Theory bezala, ez da, ez dira lauta bukatzen dute, 30 etxe hortan, ez da, azkenean, interesa galtzen du. Baina, bueno, Larry Daviden zen edo, gero, Monty Pythonen esketxen bate bai, ez da, hildako loroarena, edo... mai borobileko saldunen zein momentu edo... Bai izan zaitezke zu pixkat Euskal Larry David. Osea, bueno, horrelako serie bat norbaitek egin beharko balu. Pretty good. Pretty good. Bai, gusta, bueno, grazia hundia egiten dira. Badao, nire kuadrilako eta pasata. Ez ziren grazia esko, egizalden, tipo, urduri jartzen. Ja, nire saiatu nahiz bazbait eta... Ez zaizu, badao, beste, Budi ale bezala, edo beste asko bezala, pertsona joio sartze zaizu begitik ondo, edo beste, baina, ni momentu honetan, grazia egin zen, Seinfeldekin saiatu nintzen da ezin... Bueno, igual, bai, pixkat zarragoa da. Bai, George eta hauek, bai, igual momentu bat badakate hona, baina ez dakit, tipo... Karo, George azkenean Larry David, da? Karo, berak idatzen guztiak besteari gertatzen zitzaizkio. Bai, danatxian gelditzen da, bai. Eta beste galdera da, beste galderetako bat, ea ikusi duzun nolabait zure komedia influitu duen zerbait komedia ez dena, osea... komedia zen gauza bat, nahi influentzera, momentu guztien, oin itzein deu, konspirazioetaz, historiaz, justu nahi gehiena inspiratzen nahuena da, komedia zena. Osea, komedia punturik ez dakana, horrek ematen dit pixka bat puntua komedia sartzeko, ez da? Esateko, formatu bat, igual, komedia formatu batek inspiratu nezake formatuan, edo, bai, konteniduan, ez konteniduan, baizik eta edukian, ez? Baizik eta... Bai, forman, hori da. Baina, nahi beti inspiratzen nagoena da, gauza serioak, ez igual gauza tragikoak o lo que sea, baina, bai, grazia ez dakaten gauzak. Grazia bilatzen ez duena. Grazia bilatzen, hoi da, Elizak, ez dakize, derrepende ez dakize, pertsona helduen etxeen,
hor usaiak eta gauzak daudenak, nahi kriston grazia egiten diate. Grazia pixkat, kariñoarekin nahaztuta baino grazia. Estampak, edo etxetan bueltak ibiltzen den santu bat, bueno, elizatik, erlijiotik pixkat ateratzeko, edo muebleak, edo zer altzari, edo zen gauzak, nahi grazia egiten dit, edo komediarako ematen dit. Nere burua, nere burun batzutan dana oso polita da. Eta gero esatezu eta ni puta grazia. Listo, hau zen, nire partetik. Oso ondo, bainat, eskerrik asko. Oso gustorago naiz nire etxean zurekin izkeran. Eskerrik asko gomidatzagetik. Oso ondo. Nire zunen bigarren parteare egingo dugu eta... Hori da, ez dakit zerbait daukazun promozionatzeko, bueno, liburua, dula urte bete edo ateratzen. Bai, liburua salgai dago. Bai, salgai dago bisita, Mikel Pagadirena, elkar argitaratuta, beinatek erosizun, eta firmatu nion, eta oso ondo pasan idazten, espero dut irakurtzen ere hain ondo pasatzea, edo beto, eta bueno, erretxekire hasikoa 12. denboraldia, eta, zer gehiago. Eta holaxe, hor ikusiko gara, zarean, edo... Ez dakit, nire itxetik nahiz asko ateratzen. Egin podcast bati eta gomiatu zaituz. Podcasta ikusi, kriston grazia daka behinetek, eta podcast honek kriston grazia daka. Grazia. Eskerrik asko. Agur. Ez dakit inoiz nola bukatu ere.